Momentuz pilota aldatu dute. Lan txarrak dituzte, 33 eta 36 atzetik direlako, baina esperientzia lagun ona izaten da horrelako finaletan, batipat azken txampan. Eta hortxe gaude azken txampan, erabaki nahirik norentzat diren Urrezko Palaren txapelak. Garrido. Rekaldek eramatearekin nahikoa bazuen, Iriondok ez du gozatu, Rekaldek askoz gehiago, Iriondok eutxi tantoari. Hor jotzeko modukoa du. Eman dio bai, eman. Errebotea. Rekaldek eraman bakarrik ez, gainera. Eman, pilota kalde egin dio, pala kalde egin dio barkatu Iriondori. Eta azkenean Unda eta Rekalderen defentsia izan da nagusitu dena 37. urdinentzat. Baina tantu honetan ere zenba gauza politi izan diren, esate baterako. Rekaldek eramandako errebotea. Gero Iriondok pala galdu du. Hor erretxina agian gutxituta izango zuen edo izan daiteke ere palaren bilotzakin jotzez baldin bada ertz zamarrakein jota palak alde egiten duela. Kontua kontu. Iriondo tantotik kanpora gelditu zaigu. Eta Garridok ez du eramaterik izan. Zabalera joan zaion pilota. 37 eta 33. Azken berdinketa. 32. Eta errezkero aurrera egin dute. Undak eta Rekaldek. Zakea Navarrak atera du, bai luze atera ere. Ikaragarri luze atera du. Kanpora joan etzaionean konforme. Mila Lareuni entzuten ari gara. Lau tanturen aldea, 3 tanturen faltan garrantzitsua da, baina pala partidutan badakizue. Errezkan egindako tantoak ia ohikoak direla. Eta beraz, aldea alde. Oraindik dena erabakitzeko dago hemen. Pilota txapapera, Garrido. Pilota gaiztoagoak eraman eta gero, pilota txapapera joan zaio Garridori. 38. urdinentzat. Eta balio handikoa izan da hori. Balio handikoa urdinentzat eta erabat kaltegarri Iriondo eta Garridorentzat. Rekalde berriro ere. Atera du luze. Pasatzen utzi dio Iriondok. Txura zantzeman dio bai. Pasa zela. Pasa garbia izan da. Bigarren aukera Juan Rekalderentzat. Iriondo du zai. Atera du Rekalde, pilota zabaldu egingo da Erne. Garridok eraman, Undak aukerakoa du. Orain ere korrek ebili behar Iriondo eta Garrido. Ederki Rekalde, ze partidu politia jogatzen ari den Naparra. Indartxu. Orain boz gelditu zaio eta eramatea nahikoa bazen eta azkenean Iriondo izan da pilota txapapera bota duena. Azken urrena lortu dute. Hogeita emeretzi eta 33 aurretik diren Undak eta Rekaldek. Beraz, azken hori falta garaipena lortzeko. Iriondok eta Garridok 7 egin beharko lituzkete jarraian. Eta ez dirudi lan erraza izango denik. Rekaldek atera du bere azken zakea. Eta pilota kanpora, 40 eta 33. Urrezko Pala txapelketa meritu osoz Unda eta Rekalderentzat.